Aitziber Ibarbia Beloki, Euskal Selekzioko mendi lasterkari izateaz gain, nor da? Aitziber, nortzaitugu? Bueno, ni betidanik kirolaria izan naizen persona bat naiz. Txiki-txikitatik egin dut kirola, kirol mota guztia gustatu zaizkit. Edo zer gauza aukeratu nezakeen geldirik ez egoteko. Eta gehienen artean nik uste gustukoena korrika egitea zela, edo agian baliabidez ere errexena delako izan daiteke. Eta, korrikaren asunto horrek pixkanaka mendiran ere korri egitea eraman ninduen, eta pausoka selekziora iritsi nintzen arte. Euskal Herriko mendi lasterkarien selekzioa, nortzuk osatzen dute? Selekzioko kideak, azkenen dira korrikalariak beraiek, izango lehiaken hautatzaile bat eta entrenatzaile bat. Korrikalarien artean badauzkagu izen handiak, Oian Azkorbe Beitia, Lena Kalbillo, Jasan Aitxau, Jokin Lizeaga, mordo bat. Hautatzaile azken urteetan Eneko Allende izan da, eta entrenatzaile moduan Jokin Lizeaga bera, korrikalaria ere badana, bera daukagu entrenatzaile taldean. Eta zer eman dizu selekzioak? Korrikalari mendi lasterketen mundu honetan aurrera egiteko izugarrizko aukera. Eta aukera horrekin batera, eman dizkidan gauza guztiak, dela jende pila bat ezagutzea, lagun berriak, munduan barrena bidaiatu txoko izugarriak ezagutuz, azkenean bizitzeko erabat eman dit mendi lasterkarien selekzioak. Eta zuk, selekzioari? Gazteak sartzen joan diren heinean, esango genuke veterania pixka bat eman dio dela. Eta bai izan naizela agian korrikalarei batzuentzat intzindari edo, eta nik esango nuke selekzioari eskaini dio dela, garrantzitsuen hori dela. Bizitzaren etapa guztietan egin duzu kirola? Bai, ni oso umetatik, oso gaztetan hasi nintzen korrika atletismoan, hasi nintzen nire hastapenetan. Ondoren triatloia probatu non, baina igeri oso eskaxan nintzen. Eta litekena da horregatik utzi izana triatloia. Alpinismora pasan nintzen gero eta erabat maite mindu nintzen mendiarekin. Alpinismo talde batean sartu nintzen, ere hastapenak izan nituen. Eta denbora ez neukanean alpinismoari dedikatzeko beharra dina, ze denbora asko behar du honek. Uztartu nituen ere bi pasioak izango liakela alde batetik umetako korrika egite hori, mendian ibiltzarekin, eta hor sartu nintzen esango genuke mendiko lasterketetan. Eta gaur arte. Eta etenaldirik izan alduzu? Bai, etenaldiak egin behar izan ditut ibilbidean zehar, gehien bat lesioen gatikan. Behatzak apurtzen nituen, eta horrek 6-5 hilabetetan gelditzea eskatzen dizu. Eta gero bai izan nuen etenaldi bat luzexiagoa bihotzeko, urtero egiten dizkiguten froga medikuetan, bihotzeko arazotxo bat edo topatu ziaten, eta horrek desente beldurtu ninduen, 6-7 hilabete edo egon behar izan nuen geldirik, eta froga guztik ondo ateaziala ikusi ondoren, ekin nion berriro nire ibilbideari, eta badirudi luzerako bihotza daukadala. Gomendatuko zenuke mendian ibiltzea adintarte guztietan? Adintarte batean, azkenean forma fisiko pixka bat eduki ezkeo, joan zaitezke bai korrika, bai oinez, eta nik uste berdin gozatu daitekela, bai erabatera edo bestarea joan baina. 3 izen emango dizkizut. Oiana Azkorbe Beitia. Oiana mendia barruan sentitzen duen neska bada. Neska oso burugogorra gustatzen zaion hori lortu arteinoko pakerik ez duena. Alaia, irrifarretxu egoten da beti, eta edozein momentu da ona Oiana Azkorbe Beitiarekin egoteko. Eneko Allende? Eneko Allende agian ezagutu dudan pertsonarik konprometituenetariko bat. Kasu honetan konprometitua oso selekzioarekin. Ezerren ordainik espero gabe guztia eman dio selekzioari. Ideiak oso argi dituen pertsona bada. Eta aldi berean oso gertuko sentituarazi gaitu beti, eta selekzioan lasaitasuna transmititzen zuen pertsona garrantzitsuena. Martin Zabaleta? Martin Zabaleta aintzindari bat izan dugu, ez? Lehen aldi bat eta orain aldi baten artean muga jarri zuen pertsona bat, oso hitz gutxikoa, bera. Baina esaten duna oso zuzen esaten du eta argi iristen zaizu belarritara. Mendizale porrokatua izan dakoa, mendizaletasuna bere ogibide eta bizibide egitea ausartu zen pertsona bat, ez dela hain erresa. Eta gaur egun, badakit bere 70 urtetik gora ere, mendian gauza izugarriak egiten jarraitzen duela.